Bipolaritatea, ene iritziz, jendartean oraino gaizki ezagutzen da. Bizitu duena fikzio baten bidez ezagutaraztea erabaki zuen liburu batean. Duela 10 urte, Maialen Egiluku idazle azpandajari nahasmendu bipolarra deitu eritasuna diagnostikatu zioten, depresioa bainan ere fase hiperaktibo edo euforikoak ere, bere sintomoak hobeki ulertzeko aukera eman zion orduan, beldurra ere piztuz. Diagnostikoa ukanuelarik izan zen alde batetik askapen bat zenta sentsua hainitz eman zuen nire gora beherei buruz, eman zidan parada tratatua izaiteko, terapiak egiteko. Eta gero izan zen beste alde bat ilunagoa, biziki beldur nintzen berriz eritzea. Beldur nintzen biziki judiatua izaitea, baina alako estigmatizazio bat barneratua, nahiz eta errealki ez nuen kritikarik entzuten. Maialenek gai hortaz idazteko beharra senditu du eritasun hau guti aipatua baita, berrikitan arazo psikikoak dituzten pertsonak laguntzen dituen kafezito ostatuan bere lekukotasuna ekarri du Baionan, aurre iritziak hausteko sedez baita ere. Eritasun hori medikoen adituen arabera ez da sendatzen, baina posible da tratamenduei eta terapia esker sendotzea eta sintomak desagerraraztea. Eta nik ez dut bate nire burua ikusten bipolarra bezala. Ni naiz Maialen, erakaslea, idazlea eta dut familia bat lagunak. Frantzian estimazioen arabera, bipolaritateak batkako 6 milioi pertsona unkiko lituzke, Girgileri Anderea bere eleberriaren bidez, Maialenek gai hau tabutik ateratzen laguntzen du.